Eta orain zure bertze kanala, ez bakarrik YouTubeko kanala baita foro moduko bat, ez? Foro Clickbait, nola sortu zenuen nola foro hau eta komunitate hau, ez? Ta helbururekin. Bai, nahi askotan asko gustatzen egiten foroen sistema. Beti bilitzen naiz forotan, forobetan eta batez ere emprendimento digitaleko foruek eta bar. Irutzak ikasi daiteke asko, joten horropatzen zu jendie espezializatu gauzetan, galdetzen dezu jendeek erantzuten dizu, jenda elkarbanatu azkazun ezagutzek, ez? Eta horregatik irutzak egiten oso idea interesantia sortzea foruat, YouTuberrendako, batez ere pixka pesatzen, ze askotan adibidez miniatura bakizuela oso importantiak ikusteko bideoek. Karo, askotan ez zakau zeini galdetu, zer utzak izun miniatura hau. Aldo galdetu launei eta hola, baina igozan interesante galdetzea beste sortzailea zui. Bai. Eta horregatik sortu nen. Eta erabiltzen da bastante alde hortatik, jende asko elkarronatzen dago beran miniatura eta galdetzen dago ia zer utzak izu eta jende esan da, oso gezki, oso ongi. Eske kontzeptu oso interesgarri dituziten, ni nago newsletterai suskribitua eta nik gehien bat jasotzen duten e-mailak, kasu hontan, eta igotzen dituzun bideoak, ikusten ditut eduki hori, gero foruan zenez sartzen ze egiarran enaiz inoiz forotan ibili eta gehien bat urruntasun horregatik, baina oso interesgarri dituziten, ze askotan gauza hauekin ez duzu erreferenteak badituzu, baina oso urrun. Eta nolabait hurbiltasun hori eta gero baita jende asko elkarrekin informazioa eta esperientzia hartu eman hortan, gauza oso interesgarri dituziten. Eta zuk noiz ikusi zenuen nola okurritu zizun hoiikia, ez? Ze nahi iduitzen zait gauza alde batetik ere agitz esku zabala. Zezuk, ez da ere zure kompetentzia, baina jende askok ez du nolabait bere denbora hori hortan ematen. YouTuberretaz da haina izan? Garo, esku zabala behiz, partea doainik, behien ide behik jendet lana diversifikatzeko modu betez, bezala. Forue ez lortu monetizatzea, zeti forua monetizatzea oso zeie da. Halko nekion jarri nun zidue, baina ez den asko ireziko horrekin. Eta hainaz molestatuko non jendiai. Ez da ere ez pensatu nizela hemen hain izela oparitzen dena doainik, ez? Guai gina esateat lehena jarnen newsletterra jarren premium. Oza, newsletter bat nun akazu foru doainik, baina gero nik idezten dena astero enberko zan ordaindu. Hori gero kendunez, ez ezagiten gustatzen den faktura sistema, guaeteet kursua de pago, por supuesto edukien nik batetela doainik, YouTubeen, por ejemplo, jende gustatzen asko, behit jendet diversifikatzeko profesional bezala dakatena, eta eldoagit oso ongi, de hecho, haidu eskatzen jende askok ekia mentoriak, eta enpresa hundiek, eta ez dut onartu goiniken, baina seguraski eldon urtien hasiko naiz. Eske hori ikusi nun, eta, alde batetik, nahi iduitzen zait, eta baita kurtsoan inguruan, zanik kurtsori erosi nun, eta... Osongi. Aber, aplikatzen aldugu. Eta kontua da, nola baiteko niri pasatu izan zait beti ez, aurreko udan adibidez, egon nintzen pila bat denbora saiatzen informatzen sare sozialen inguruan, eta ikusten itun, pila bat, ez iruzurra, baino kea saltzen zizutena. Eta niretzat oso zaila izan da, nolabait baliagarria den eduki hori, eta kea nolabait desberdintzia. Eta justu errapatu nun zure forua ez, eta hor ikusten nula, hor jendeak eta aportatzen zuela, eta jendea baita kontentzagola edo eskainitako edukiak. Da pixka desesperantia, ni guaiz nola sektori hortan jakusten jendeai,
edukile sortzen, ikusten da ezin dien referentiak, eta konstantemente dediketzen dira esaten duzuna jakustia, ekin debe 10 bat bitilu bat, venga, kompartir. Irezen debe 3.000 euro, konpartitzen debe irez debela 3.000 euro. Eta ze gertatzen da jendeakin? Jende josten dago hori. Jende nahi dago hori. Nik esaten baduzut bideo dala zeio, fanarko zara ikesten pixkanaka bilidediak, jendek ez da nahi hori. Jende nahi dago, oik esaten dobina. Nino hemen, puntu gontan, dara praktikamente zero, nun ezagaten kanala, olakat igual kanal bat sortu, baina ez dazka bizita asko, ez da monetizetuik, eta ez zuzue puntu gontan. Nun, ja izan irezten, 3.000 euro. Jende ezen edau josi. Prometitzen do nahi, transformazioi. Eta hori da jende neena. Igual dau... Ikasketa prozesu hori ez. Eta igual dau, saltzen dena danona o txarra o ez, simplemente jende josten dago hori. Eta, orduan, doki asko esaten duzu. Ja, doki asko. Bedo, jende asko nahi dena josiki hoi. Bai. Gehiei, hori da ni guai ikusetela, nik ateatena da behi ne proiektu, guai ikuset beste aldetik, eta zanet, ostia, eske jende idazkatzen hori. Ja, nola baiteko eskaria baita badagola, ez, Claro. eduki hortakoa. Ta, zuk, adibidez, kursuan taipatzen zenun, justun kontra hori, ofertan, erran eduzuk, eskaintzen zenuna, etzela, ez dakit esaldi zehatz batin, Da gidoiak kurso idazteko. honekin, Da etzara gidoiak. izan bar, errubius bat, kurtsau intagero. Claro. Ez duzu lortu bar, zure, ez dizut, baiestatzen o prometitzen, milioi bateko Claro. bideoa lortuko duzula. Karo, zer nide behateeten kursu debe izan da bideratuik idaztea gidoiak. Ezin duzu, zer nik usteet ikesberkola YouTubeen pixkanaka, pauso. Bai. Ikesberko zu egiten gidoiak, ikesberko zu editetzen bideoek, ikesberko zu debei lokutetzen, por ejemplo, ez jartzen mikrofonu eta lehitzen gidon bat abo interesgarri betekin. Eta da bide luzia. Lo que pasa jende dela kursu bat, eta hori transformazioa ipatzen 1 euro, pim-pam. Bai, ate batetik sartutate eta ja izan Hori da. dena. Horregatik nik ez de prometitzen, ez? Ni simplemente esatu zut. Niak uste duzut idazten gidoiak. Gero, izen bezan kapaz horrekin triunfuetzeko ez, hori Bai. dozu esku. Gauza unitz kirela tartian ere, ez? Claro. Ta zuk, zure prozesu zian guain arte, nola eman duzu hori? Nola joan zara ikasten, ze baliabidetatik, pixko bat ikasten? Ni batez erik esne asko masterrien. Nik esnen masterra zan idazteko seriek eta pelikulek. Orduen, YouTubeen denborakin fan izena izan da apliketzen ikesnena, eta hortik sortzen teoriat o praktikat, apliketuik YouTubea. Eta nire utzakit asko zerreixo idaztea gibea YouTubeako ze pelikuletako eta barro, bueno. Karo, joan zarela nolabait ikasitako hori moldatzen zure edukira. Hori da. Eta probatzen, pentsatzen dut, baita, ez? Probe error dena. Eta gero baita justo dola gutxi igo zenun histori batez, zure lagun batena, jartzen zula voy a lograr vivir de mi pasión. No, ez? Ta nik gai hori nahi dut pixkot landu, ze hemen askotan saltzen da, ez? Esfortzuakin eta konstantziakin lortzen duzula zure proiektua. Eta ez balin baduzu lortzen da, ordu nahiko ez dituzulakoz sartu, eta pixko bat nolabait ze kantidadia saltzen duten, posible dela arazorik gabe hoi lortzia. A ber, nik hor dakaten pensamendue, ez da ez estromateko ez bestia. Esa ez una zukitziezu esfortzu bataz, eta sartzena orduek. Oso garrantzitsu sartzea esfortzuek eta orduek, baina horrek ez duzu garantizatzen ez. Behi horrek ez da nahi esan dala suertia. Da, sartzea esfortzuek eta orduek,
direkzio korrektuen, eta hori askotan ez dakuna, zein da direkzioa. Nik adibidez begaraien hasi nintzenien eken bideoek esan duzutena narratibai buruz eta bar, nik lantzen itun asko, eta horrek ikusten batu bideoik ikusko hau, da gebela ordu asko atzetik. Baina gero be momentuen ikusnen norabidea zein zan. Ikusnen nun zon demanda, eta ikusnen identifikatu nenen demandoi, hartu nituen orduek eta esfortzuek egin zeben askoz, fanzan goraka beleixen. Askotan jendiek egin dau esfortzu asko, eta sartzen txu ordu asko, behi ez da opatu guainiken nundik famerkoan. Abia puntu hori edo, ez? Bidea. Norabide, o debe askotan da ulertzea askotan psikologia pixket ikuslien, nekasuen ikusliek izatenet ikuslietaz, behi izan daiteke edo behi klientetaz, orokorren jendiek ze bierden, ze eskatzen den jendiek. Askotan sartzen dugu orduek proiektuten, eta proiektu goik ez da betokile merkatuen. Claro. Bai, ze adibidez guain zuri imitatzen dizun batek, sortzen badu kanala ez, ja badu nolabaiteko originala, eta orain beste bat. Agitzon giten aldula, baina... Ez, kontrakue. Hori iten balin bau, jado konprobatuik dola demanda bideoina. Orduen, iten bau, baina iten bau ongi, segurazki uriko txu bizitek. Bino, nik erran nahi nuna zela gehiago askotan ideia batekin joaten garela oso nolabait geldo edo oso solido ez garela moldatzen hortara, pixo bat merkatu ikusita, ez? Da askotan nik uste klabe izan entzela nolabait moldatzea, bazuk erranduzuna, demandai... Claro, YouTubeen batez ere jende asko, eta nik foruen, por ejemplo, foruek laundu dut asko ikusteko ezin den jendean arazo principalak eta arazo bat oso garrantzitsu oso nagusia da norbet jasen dela YouTubeen proiektu betekin enamoratuik konzeptu betetaz o ideatetaz. Eta esan dago, ez diun egin bideo, nire eta bideo klase hau. Eta sartu etxut ordu pila etxen bideo klase hau. Eta da hori, esfortzu, sartu netxuzunen ordu guztiak, sartu netxuzen esfortzu guztiak, ez da zure ordu ber. Eta ikusten dira, fatnakiola bideo bat diferente ongi, eta zen nik ez den egin fanortiz, eta izango zan, como, hacer esto por visitas es venderse. Bai. Hostia, un poco de flexibilidad. O sea, claro. Malgutasuna nezu jendiek ikustia zui, porque sí. Aizalako ekin hau, eta dalako nezuna hain. O nezuzuk sortu zerbait, ikusten zenen jendiek, jendean dako. Hori askotan jendei gerratzen agiona, debiak ikuspegi puristoi, da. Yo soy puro porque hago este contenido. Ya, lo que yo quiero hacer. Hostia. Pues me baitxuzu bizitak aldatu mentalidades. Claro, bai, eta zuk hoi izan da ikusi duzun arazo nausitakoa foruan. Esaguneke, behietz goi ezakitu gurritzen, de asko, de asko. Gero, bade bestara zuatzuk, debei dala etxuzuna korte askotan, dala gehiago komunikazioak entzeriko esia dakana. Kamara aurren jarri hitzeiten, eta falta gizunien naturalide doi, nik ez dure inoiz, baina guai, denborakin, etxetenin lokutetu adibidez, da jartzen eten tonazio modukoat, eta ekin ez guztetu, ez? Bai. Claro. Horrek ikin dauk korte. Ze azkenia zuiz bakizu gustetzen, nola itzikin den personatek ez dezu haitu berra 10 minutos. Ez. A no ser, da gala zerbait oso importante kontatzeko. Bai, kompensatzen dula bertze gauza batek. Eta hori da bestara zuat. Jende asko ez daka ez esateko. Hori da oso, do jendie, esan dela, bezengatik, nik sartzen jutu ordu pilet editatzen. Itzekin da bastante ongi. Eta hain izitzen edukibet, dala oso antzeko bestea dena. Ez zai aportatzen ez berria. Egitez, ez da gazu ez kontatzeko, orduen hori zen da arazue. Nik hori suplitzen dut adibidez, ne dokumentalekin, leitzen asko. Leitzen liburuek, dokumentatzen elkopon, orduen nik sortzen duzut, ez da nidazkatela gozek esateko, do beste jende pilati ditzien hau buruz, eta nik hartzen duzu zui. Orduen, ni hasiko banitzen, ni jarko banitzen hola podcast batien hitzeiten, ni bakarrik,
a no ser gitzeketela te montas, da lan etema, YouTube, ez den uriko ez esateko, zare, eta ez ingonek espero jendiek dediketzia denbora nahi. Bai, niri, bira, proiektu hau iterako justun, nik ikusten hon, eta nik nire papera programa do kanal hontan da, nolabait diendiek hartze edukia orokorrian sortziere, bino nik uste niri edukia, gonbidatuak zuek ematen nauzuela, ze Claro. nik egiten duten aportazioa da igual, anekdotan bat pasa zaitela zer ikusia duna do. Aportazio oso txikiak, baina kasu hontan nire edukia dago, bertze... Hola die podcastak, Bai. kendu igu The Wild Project, dara al revés. Eduki emat no Jordi Wildek. Bai, eta eske, karo, jende askok ez, Twitchen ere pasada do, nik uste, guain influenzerra do eduki sortzailea da futbolari berria, ez, aur guztiek hori izan nahi dutela, eta karo, horrek ere... Ez da iretzen futbolari bezala, bueno. Baina, karo, hor ere askotan kontziente izan barko zara ez nolabait zuk eskaintzen alduzuna, edo zure gaitasuna hobetzeko eta zerbait berria eskaintzeko, ez? Claro. Jakin limiteak, ni adibidez askotan sartzen ez gauza teknikotan eta jartzet beleixen muga. Baki teknikamente ezin izera sartu gehiago, orduen sartzen dut, bueno, pues, segun liburu honen autoria, hau da, hola. Nik ez dakit, ez nahiz ingeniero, digamos. Bai, zure hitzetan jarri bertze batzun hitzak, no? O zita jarri zuzenien, ez? Hau esan dau biak. Bai. Ez dakit, ezin sartu aurrero. Bai, karo, zure mugak argi eduki eta horren arabera moldatu, ez?